Azteko eskatuko dien, bakoitzari bere lan saritua aurkezteko labur epatzeko zer lan liburu bakoitza. Hasiko gara Inigorekin, poemak eta jolasak zer den izan. Uste zait, sarrera modura gure izena baina gure liburua aurkeztearena Fahrenheiten liburuan modura ez. Bakoitza gure liburua bagina bezala ez, pertsona bat, liburu bat. Poemak eta jolasak da erraz esplikatzen den liburu bat, da poema liburu bat, jolasetik sortua eta jolasera doana. Eta titulua horregatik dago gaizki idatzita, da poemak eta jolasak. Hori da, divertitu nahi duenak, horriak begiratu eta uste dut materiala tokatuko duela. Bai, aldi bereko da ipuin bilduma bat, bost ipuin dira. Luze lagun diferentekoak, posgarrena da luzena, iaia liburu erdia da. Eta guztiak dira, giza banakoak gizarte modernoan, bizi duen nora eza erakusten dutenak, denak, historio guztiak, historio diferenteak ere, denak bost emakumeen galgaetik pasatako. Pertsonaia nagusia itu bakoitzean emakume bada, bat hori. Eta nahi zikli diferenteak izan, badago balako lotura bat, beraien artean, ze pertsonaia batzuk ipuin batetik bestera salto egiten dute. Ipuin batean protagonista direnak, beste batean akasko bigarren planan gelditzen direnak. Hoxua? Kontrako ezterretik testigantzetan oinarritutako saiakera bat da. 15 pertsolari emakume elkarrizketatu nituen eta beraien bizipenak gurutzatu ditu teoria feministarekin. Hainbat teoria adarik, batez ere literaturaren esparrukoek gure aurretik pentsatutakoak gure jardunera ekarri eta gurutzaketa horretatik izendatu ditut 22 patroi edo mekanismo emakumeon mintzo publikoa menosten dutenak eta martxan daudenak. Bai, referentzia novela da eta hiru pertsonaien begietatik kontatutakoa. Eta, interesatu zaidana izan da batez ere horixe ez, erakustea munduan nondi begiratzen duzun horren arabera oso ezberdin ikusten dela, ez, errealitatea oso ezberdin ikusten dela. Eta, niretzat ere izan da, niri balio izan dit, pixkat nik buruan modu abstraktuan edo teorikoan dituen hainbat gai edo ideia, terreno edo lurreratzeko, ez, edo lurralde konkretu batera eramateko, ez. Hemendik ere behar bada ezagutuko dituzuen liburuak eta, nik esango dizuet besterik gabe sariak, askotan eztabaidagarriak izaten dira, baina nik uste gaur egun euskal literaturan panoraman sariak irabazten dituzten liburuak eta euskadiz ere irabazten dituzten liburuak badutela oinarri izendo bat eta lau liburuak gomendagarriak direla. Baina, gaur ez gara etorri bakoitza bere liburuari buruz hitz egitera, beste ark esan zuen bezala, baizik orokorrean euskal literaturari buruz. Batzutan hitz egiten da euskal literaturaren sistemari buruz, argitaletxeak, kritika, sariak eta badagoela, sistema bat. Eta, galdetuko nieke gure 2020 noiz hartu ziren kontaktuan sistema deritzogun horrekin, ze bera izan zuten eta ze ikuspegi duten hori buruz gaur egun, aldatzen ari da, zer ikusten duen aldatu behar da, ikuspegi horrekor bat, hasita bakoitzak bat kontaktu hori nola izan zen, ez? Norberarentzat idaztetik, kanpora behira idaztera eta euskal literatuaren munduan sartzenako hori egun. Negazio bat egio garekin izan zuten, Ez dut oso arti egia esan. Izangoan nik nire burua izpiluan ikusten dudalako nahiko punki eta iruditzen sistemaren parte egitearen kontu hori bizkat ez erosoa egiten zait. Baina suposatzen dut ala izango naizela berrian aritzen naiz kultur kazetari eta gero liburuak argitaratzen ditut argitaletxe
zigiludunetan, orduan suposatzen dut, baiet, zela sistemaren parte, ez dakit, arraro egiten zait hori pentsatzea. Esan daiteke, barkabean... Bai, uste dut, bai, ez da, orain zure galdera entzuterakoan hasi naiz pentsatzen benetan ala dela. Ez dut sekula izan, ez dut uste eraberean naturala izan denik ibilbidea da, ni sortu naiz edo hasi naiz inguru batean, euskal literaturarekiko harremana, segurazki Durangoko azokara urtean behineko bisita izan dena, eta etxean behin tokatu nuen Joseba Sarrionandiaren narrazioak, lehenengo liburua, eta iruditu zitzaidan deskubrimentu bat, ze sekula ez dut ikusi nire gurasoan liburu batekin eskutan, ez ezer, orduan, ez dakit nork astu zuen etxean liburu hori. Orduan, bueno, hola, bizkate rebotez edo idazten joan, eta argitaratze prozesu hortan, iritsi naiz, baina gehiotzen ez dakit, errebote modura uste dut batez ere. Batzutan esaten da idazlea gara sentit, onartzea edo postatu egiten dara, hori bai. Poeta naizela aldiz, beti nahiko aldeleraki onartu dut, bitxia da, zer jendeak normalean poeta uko egiten dio, ez? Benetako poetak direnek ere, ez niz naiz poeta, eta nik aldiz poeta, ados. Idazle egiten zait, arraroago, segurazki idazle lotzen dudalako sistemarekin, edo bizkate gauza gehiago egitearekin, eta poeta literaturen punkia balitz bezala, ez? Ez dakituneko hori izaten. Bai, libreago ezera sentirazten nau izendapen horrek, idazlearen naiz baino. Zubidoia, itzultzaileen moduan, itzultzaileen kasuan, literaturan munduan sartzen zate... Diferente. Beste modu batean, ez? Bai, bueno, gero gainera nahi gertatzei baita ere zuekin alderatuta, belaunaldi salto da, esan egatea. Nik nire unibertsitateko ikasketak 1984an bukatu ditun. Aleia, transizioa hasita zegoen. Baina, sanet, orduan, gara hartako literatura sistema, euskalgintzako sistema deitu zitekena, eta gaur egun eskaztu zer ikusirik, esan dira, gaur egun profesionalizatuta gaude, gaur batean gara hartan, gaur egun literatura jarduera marginaltzat jo bali badezakegu, gara hartan zan marginalaren urrengoa. Gainera, euskalgintzaren inguruan ere giro politikoa zan nagusi, transizioko urteak ziren, literatura zan gauza bat, oso albo batean zegoena. Eta ni nola esin nintzen, nik filologia ikasi nuen, euskal filologiako aurreneko promozioetako bat izan nintzenin, eta itzulpen gintzen hasi nintzen, iaia kasualidadea gauza haietan. Eta urte haietan gaur egun baino kasualidadea handiagoz gainera, zer orduan euskal gintzan genbiltzanak gutxi ginen, eta denek egiten genuen pixka bat denetatik tokatzen zana eta behartzen ez. Orduan nik lehentabiz, itzulpen gintzan hasi nintzen askoz lehenago, literatura itzulpenean askoz berandu dago. Literatura itzulpen gintzan hasi nintzen batez ere filmetako gioiak itzultzen eta egokitzen, hori izan zen ere lehendabiziko kontaktua itzulpen gintzarekin. Gero lehendabiziko literatura lananik egin nuen 1980ko hamarka hasieran, orduan inglesetik egin nuen, Fosterren novela bat izan zen. Eta geroztik egin ditun, baina gauza oso sueltoak, saiakeraren bat alemanetik, eta euskeraz sortutako lanpare bat ere gaztelaniaz jarri nituen. Gero denbora askoanik eten bat egin dut literaturarekin, ez nuelako aukerarik momentu horretan. Eta gero azkenengo 2 urteak izan dira beti, berriz intenso xamarrak, torrematen epaileataren gorreroa eta aldi berekoa, biak ere alemanetik. Eta hori izan da pixka bat, baina nik salto izugarri ikusten dut, horrein dala 30 urteko, 40 urteko egoera eta gorrengoarekin. Saltorren barruan itzulpen hitzak asko egin aurrera. Esango nuke, neurri baten itzultzaileak aitorpen handiago dezuela gaur egun, baina ez dakizen bateraino sentiz izaten euskal sistemaren parte, beste batzutan hori rebindikatzen da. Bai, hor beti da, itzultzailea definizioz sortzailearen itzal da, ez neurri batean. Orduan hori islatzen da, gizartean ere, nik uste percepzio hori zera bada. Baina gure artean nik uste dut, problema bat daukagula itzulpen gintzarekin, eta da,
itzulpengintzak prentsa txarra du, oroar. Ez naiz orain literaturez bakarrikari, Piskat oroar, itzulpengintzak prentsa txarra du, eskau zaila da, gaizki dago itzulita, oso aldrebesa da, gaztelaniazko kalko guztiak ditu. Piskat aurre iritzi ditu. Aurre iritzi horiek daude, normalan bezala, hasieran hori guztia ere gertatzen zalako, eta aurre iritziak sortzen dira gehienetan zerbait egia badagoelako nonbaiten ez da. Baina egia da, zuk zen nik uste bide izugarri luzea egin duela itzulpengintzak, ez bakarrik itzulpengintza literarioak gainera, ze hori ere gertatzen da, ez? Itzulpengintzak prestigio eskaxamarra du, baina horretan literaturako prestigioa, gainerako itzulpengintzak ematen du bigarren mailakoa dela. Eta nik uste terrore badala, besteak beste literaturak gabiltzan gehien beste leku batzuetan zorroztu degulako lapitza gero literaturaria bezako. Eta pausoak eman dira administrazioan itzulpenetan eta pausoak eman dira euskal literaturan oso nabarmen. Ustez, guk itzultzaileok askotan egitzen dugun keixa, nolait esateko da, ez dakigula zenbateraino sortzaileek gero kontuan hartzen duten itzuli dena, dagoen material literario itzulia. Ze hor, eredu askoia badaude, euskerak erabil ditzakeenak eta sortzaileek erabil ditzaketenak. Eta irudipena izaten dugu batzutan, itzulpengintzak asmatu, dituela bide batzu, gero sortzaileek igual baliatzen ez dituztenak. Eta hori pena bada. Pena bada ez guregatik, pena bada hizkuntzaren gatik. Besteak beste, ze tresna ikaragarri fintzen da horrela, eta erabili daiteke 1000 lekutan, 1000 testuingurutan, 1000 situazioetan. Hori batzutan izaten dugu. Gure kafeak batzutan horri buruzko izaten dira. Idazle batzuk reivindikazio egiten duten aspalditik, Angel Eltsundik adibidez, baina behar bada idazle asko horrendik ez dira horrendik olatuetan sartu. Batzutan sensazio hori izaten dugu batzutan. Bueno, zu neurri batean bertsolari moduan izan zinalean pertsonalitate sistema sartu zinalean hau, aldi berean. Kontentu bizu, nola bizan dituzun bizarrera horiek eta zer diferentikasun dugu. Bai, puntu batzuk ekarri dute azkar xamara esaten dute. Inigoren kontrara, gure etxean liburuak betidanik egon dira, ama liburu saltzailea da, aita euskara eta literatura irakaslea izan da, zuzentzailea da, gramatikak egin ditu, orduan kontaktu hori oso zuzena izan da txikitatik. Ni 14 urterekin hasi nintzen, herriko literatur taldean parte hartzen, bertan zeuden besteak beste Unai Bilena, Iason Osoro, Jon Eugui, liburuak argitaratu dituztenak. 16rekin hasi nintzen herriko aldizkarian idazten, eta gaur aipatu nahiko nuke, nire testu bat lehen aldiz agerkari nazional batean azaldu zen eguna izan zela 2003ko txailaren 20ak. Euskaldunon egunkariako azkenengo alean, ez da, horrengo egunean ezin izan nuela egunkari hori bera erosi. Ordurako, Xabier Mendiguren nirekin harremanetan jarria zen, hor atera zen testua izan zelako Bergarako Maitasun Gutunen lehiaketan saritu zidaten gutun bat, eta aldi berean Arantxa Iturbek deitu zidan irratian kolaboratzeko eta 2 urte saritu nintzen gutun formako testuak idazten irratirako, eta horrek asko lagundu zidan belarria egiten eta bozgora irakurtzen erritmoa eta soinua, literaturak behar duen hori, neure ganatzen hasten edo. Eta ondoren, esango nuke, beste askoren kasuan bezala, garrantziak izutela bekek. 2005an igartza beka eman zidaten, eta horrekin eratzen nuen aurki bat horretan, handik 2 urtera Joseba Jaka beka, aurkilokoa hortik, eta urte hartan bertan, Arkaitzkanok idatzi zidan 19 bat urte Euskala, idazten nuen hori irakurtzeko prest zegoela esanez, eta niretzat hori izan zen lehenengo kontaktua, mundutxo honekin. Gerora egindako gogoetak dira, baina garai hartan nik 22 urte nituen uste dut, lehenengo liburu argitaratu zenean, eta lehenengo plaza egin, bertsolari bezala lehenengo plaza egin nuen garaia, eta adibidez, nirekin harremanetan jarri ziren Hiruzpalau editorez, denak gizonak, eta orain ikusten dut ez kanpotik begiratzen diot orduko ari, eta sentitzen dut momentu hartan bertan, bazegoela nigan ilusio izugarria, baina aldi berean sentitzen nuela
gelditzen ginen edo kafe hartzeko edo bazkaltzeko, nonbaiten, ez? Orduan, ni nintzela 22 urteko neska bat, ni baino 20 urte zaharragoa zen gizon batekin bazkaltzen, eta zegoen hor deserosotasun puntu bat ere. Orain dela pare bat urte, UEU antolatu zen egileza eta generoari buruzko ikastaro bat, eta bertan galdetu ziguten egin duzun galderarekin lotuta, ea generodun idazle modura plazaratu ginen. Eta kurioso izan zen, ze bertan 3 gizon idazle zeuden, eta haiek ez zuten momentu bakarra batean ere euren generoa sentitu plazaratera zirenean, eta nik uste dut emakumezko idazle asko, kontzienteki edo inkontzienteki, baina sentitu dugula, sentiarazi digutela gure generoa hasieratik. Ekarri ditut, hainbat adibide, ez, bai kazetarien aldetik, ez, niri berrikusi nuen atzo, Sautrelan Asier Etxeberria zenak egin zidan lehenengo elkarrizketa, eta elkarrizketa hortan adibidez galdetzen zidanean nire aitak zer pentsatzen zuen nik idazteari buruz, edo esaten zidan, jakingo duzu letren mundu honetan larrosak gutxi direla eta arantzak asko, edo idazle izateko gogo nabarmenegia nolabait azpimarratzen zidan. Euligiro argitaratu nuenean kazetari batek galdera hauek egin zizkidan eta ekarri kopiatuta, esaten zidan. Euskal literaturaren mundua matxista dela pentsatzeko arrazoirik baduzu, kritikariok emakume idazleak txarto tratatzen zaituztegula uste duzu, adibiderik, kexarik, salaketarik. Euligiro liburu berriko protagonista guztiak emakumeak dira. Jakine aldaiteke zergatik diskriminatu dituzun gizonak. Emakume gorputzaren, korporalitatearen edota sentsazio fisikoekin lotutako diskurtsoa nabarmentzen da. Literaturaren dimentsio sozialarekin zerikusia duena, aldarrikapen feministarik ezkutatzen aldu zure jokaerak. Argazkilariek behin baino gehiagotan esan zidaten liburua horrela jartzeko, esan ziatelako niri begiak ateratzeko. Bizentzutan hartzen nuen. Lehenengo aldiz txapelketa batean parte hartu eta gaur egun ez litzateke horrelako titularrik egingo, baina berriako titularra izan zen xehetasun plano bat eta begien itsasoan igeri, adibidez. Eta horrelako hainbat kontu uste dudanak gaur egun begizorrotzagoa daukagula horrelako gauzen aurrean, baina gorputzean eskribatuta gelditzen diran kontua. Iruditzen zait, aldatu dela hainbat gauza, 2007-tik lehenengo liburu argitaratu nuenetik ona, alde batetik gaur egun badira emakumezko editoreak, zorionez, ze garai hartan derrigor gure testuek gizonen eskuetatik pasagartzuten, eta askotan pentsatu izan dut, alderantziz balitz, gizonezko idazleek derrigor beraien testuak emakumeren baten eskuetatik eta begietatik pasagar balituzte, zer izango otezen diferente gure literaturan baitaren. Bestetik, esango nuke badaudela emakumez osatutako sormen kolektiboak, emakume idazleen arteko harreman eta igurtzi handiagoa garai hartan enuen apenas emakumezko idazlerik ezagutzen dituen izenez, ezagutzen nuen Carmel Jasone, ezagutzen nuen herritik, baina beste inorekin harremanik. Eta gero, gaur, honekin bukatuko dut, aipatzeko, justu Andu Lertxundik gaur berrian argitaratu duen artikuluaren zatitxo bat kopiatu dut, banekarrelako ideia, azpimarratu nahi nuelako bertso eskolek egin duten lana baita literatura sortzeko garaian ere, ez? Eta gaur egun hitzaren gozamena bizitzeko sistema oso ongi antolatua, oso zabaldua dela iruditzen zait, jende pila bat ari dela hor hitzaren gozamenarekin trebatzen, eta gainera jende gaztea, bertso eskola gazte identitatearekin lotzen dituenak, eta lotzen dituenak dibertsioarekin eta komunitate baten parte izatearekin, eta ez zait iruditzen kasualitatea, Nerea Ibarzabal novela bat idazten ari da,
eta egin ditu hainbat artikulu eta hainbat sortzen lan, aurretik ere, Ane Labaka ari da saiakera bat idazten eta novela bat idazten, Miren Amurizak garagarrizko novela argitaratu zuen, hor daude Oiana Aranak argitaratu gazteentzako beste liburu bat, eta poema liburu bat dauka bidean, Maiane Txuperenak liburu bat argitaratu du berriki. Hau gara bertso eskoletatik datoz, eta orduan egiten zait, ereiten denean zerbait sortzen dela, ez? Eta handu esaten zuen. Baina nago, bertso eskoletan ez duten hitzaren artea gehiago irakasten ikastetxe askotan baino. Hitzarekin jolasten, konparaketak egiten, metaforak asmatzen, errimak osatzen, hitzaren plazera dastatzen, hizkuntzaren poza bizitzen, hitzaren artea pozatzen. Hitzaren poza taldean gozatzeko lekuak direla eta hortik sortzen direla gauza. Ni esan dute horrekin buelta ematen dizula askotan esaten asko bertsolariak denetan daude. Gaba honetan egon produktegu moduen ematen da, betxosunak ikusatzen. Funtzio asko betetzen dituzte aldi berean, esango nuke, eta agian ez da goresmen bat egitea bakarrik bertso eskolei baizik pentsatzea zer beste egin genezakeen literaturaren inguruan eta beste genero batzuetan eta itzulpengintzan edo horrelako mugimenduak martxan jartzeko benetan funtzionatzen dutelako. Gero askotan izaten da arazoa, hainbesteko grina ere egiten da, gero ez dagoela hainez bertsolari moduan mundu guztiarentzako lekurik ere. Gero gure lurra dena da, ez? Baina, nik nahiago grina soberan erein eta gero, pentsatuko dugu zerren lurrarekin da ez alderan. Zaletasun gara sortzen da, ez da gara sortzeko. Eta hortik datoz irakurleak nik aipatuko idazlea, eta idazlea hori denak irakurleak dira, eta beste hainbat argitaratuko ez dutenak irakurleak dira, antolatzaileak dira, eta hitzaren pozaren bueltan dabiltzen. Bueno, pero no, zure aukeres badago beka bat egin izartzen igartza... Igartza beka izan zen bigarren libururako amainuzkoa idazteko. Lehenago Mirelen kontaktua edo, Mirelen harremana euskal literaturarekin edo izan dut. Nik uste dut beti izan dela pixkat, sentsazioa daukat, periferiatik begira bezala, ez? Kanpotik begira bezala. Batetik, Araban Gasteizen dagoen idazle bat naizelako, eta euskal literatura niretzat beti egonda beste leku batzuetan, ez? Periferia ere, emakumea naizelako, eta begiratzen nuenean, nik 20 urte nituenean, begiratzen nuenean zer zan euskal literatura, eina handi batean gizonen literatura zan, eta baita ere pixkat kanpotik kazetari bezala, nik kazetaria naiz, eta nik euskal literaturarekin izan duten lehen harremanak, gehiago ziren, liburu baten aurkezpena, elkarrizketa bat, beti pixkat kanpotik. Hori pixkat aldatu zen, ni Elkar Fundazioan lanean ezin nintzen kazetari bezala, eta gainera Gasteiztik Donostira bizitzera joan bai urte batzuk. Eta hor, bapatean, ikusi nuen, edo ezagutu nuen, pixkat euskal literatura barrutik, euskal gintza barrutik, eta hor nik lehendik ere idazten nuen, baina, idazten nuen, ez ere gabe. Eta hor, ikusi nuen aukera edo, ikusi nuen nire burua ere, nik ere argitaratu nezakela, gogoratzen dut gainera kariño handiz gogoratzen dut, bereziki bilera horietako batean, lan bilera horietako batean jakin nien, Mari Torralairekin, eta komentatu nien, den lau pertsonei komentatu nien, nik ere idazten nuela batean ez, eta Juan Marik izan zuen, idazten baduzu, argitaratu baduzu, saiatu zaitez, bidali Xabier Mendiburenik, eta horrela zizan, ez? Eta zen, bidaliko diot, eta bidali nion, eta 15 auriren liburuan argitaratu horrela zizan kontua. Beraz, beti ikusi dut kanpotik, gero barrutik ikustean, beste gauza batzuk ikusi ditut, ez nituenak ikusten edo somatzen, eta gero
zuertatu nintzen Gasteizera, eta baina iruditzen zait denbora honetan, eman dit denbora ere ikusteko, nola aldatu den gauza asko, ez? Lehen Josuek aipatu duen hori, adibidez, ez? Emakumeen aldetik, guk hasiera batean, eta gure horretik zeuden emakumeek ez dizut esango horiek bai, ez? Baina guk ere, nik askotan kontatu dut, ez? Baina, nik gogoratzen dut, Igartza beka irabazi nuen, atera nuen, argitaratu nuen Amaren eskuak novela, eta gogoratzen dut ezagun bat, nahiko ezaguna, eta gerturatu zitzaidan, eta Carmel, erosi dut zure liburua nire emazterentzako. Eta ez hori, orduan ez daukazu asmorik, zuk ez daukazu asmorik irakurtzeko, eta zaten zian, dakizu ama, alaba, emakumen kontua aldira, ez da? Orduan pentsatu nuen nik garai hartan idatzi izan banu aitaren eskuak, eta bitu gero aitaren etxea idatzi dut, baina idatzi izan banu aitaren eskuak, eta aita eta seme baten arteko harremana kontatu izan banu, inork eluke pentsatuko hori gizonen kontua dira, hau da, emakume irakurleek elukete zango, hau gizonen kontua da, ez dute, horretan ere nik uste dut egon dela, naiz eta bidea luzea den, baina egon dela aldaketa bat. Aldaketa bat ez hainbeste gure aldetik, bai ere jarraitu dugu idazten, baina egon da aldaketa bat kanpotik nola ikusten gaituzten, edo nola ikusten duten gure lana, edo pixkat aldaketa bat egon da, ez? Eta nik esango nuke gaur egun, emakumeen sorkuntza, euskal literaturan, aipatzekoa dela, eta leku bat hartu dela, eta nolabait emakume idazleak ere bihurtzen ari direla, erreferente ez bakarrik emakume idazleentzako, datozen emakume idazleentzako, baizik gizonentzako ere, ez? Eta hori bada, nik uste dut egon den aldaketetako bat, ez? Askoan dira, baina nik uste dut nabarmenetako bat hori dela, ez? Lehen Idoiak ipatu du, bera euskal literatura esaltzen zen garaian, oso garai politikak oso markatutako garaiak ziren, eta, dela 40 urte poet banda sortu zanean, gazteen reivindikazioa, eta gerora nolabait nagusitu zana, literaturaren autonomiaren izan zen, ez? Literatura etzan egiten euskara behar zuelako, idazlearen beharrei erantzuteko, eta, esan duke bide hori egin duela, ez? Azken urtetan, eta, geroia funtzio soziala izan da, idazleen kezkak plazaratzea, idazleen munduak plazaratzea, eta bide batez, euskal kultura indartzea. Gaur, ze funtzio sozial du euskal literaturak, ze asmorekin idazten du euskal idazleak, ze harrera espero du gizartetik, gizartearen zati bat bakarrik asko egiten diona, nola bizitzen duzue beti atentzio baten dira, zu idazlea bat imazea, egunkari jakin batean, salduenean, agertzen ez bazara, edo deskuido batean, telebistan, eta ETV bat ez bada hobeto, agertzen ez bazara inork ez daki, zu idazlea zarrenik. Naiz eta euskal literaturaren munduan ezaguna izan. Hor beti, badu, Txagak Soinjoleren semean, uste eta aipatzen dula, musker berri batzuk daudela, ez? Eta dago begirada normala, jende gehienak ikusten duen errealitate, eta gero dago musker begiekin ikusten den bigarren errealitate bat, ez? Eta uste dut, lehen aipatu dugun guztia lotuta dagoela horrekin bizigara, Durangoko azoka bera existitzen dela dakigun ontzat. Noraino iristen da gure ekintza hori, ez? Bizigara azarazpiko errealitate batean, ez? Lehen punki esan dut, bizkata, sistema aipatuta ere, beti ez sekula lehen begibiztan ikustekoak, zer esanik ez, emakumezko sortzailea izan da, eta Nafarroakoa izan da, edo ja ez, ertik plus guztiak gehituzkero. Eta bigarren begirada horrena, ez, esan duzu, euskal idazlea ezaguna, euskal literatura ezaguna izatea, hori, uste dut,
kasi oximoron bat dela, ez? Ezaguna da, hori, nukleo bat dago, gure lanak irakurtzen dituena, gure, Angel Txundiren artikulua berrian atera da, eta gaude, bertso eskola bat, ondi bat izango bagina bezala, euskalgintza guztikoak, ez? Elkarrekin gabiltza bertxotan, eta hola, baina hortik kanpora zabaltzea oso nekeza da, eta uste dut hori lotuta dagoela nahi patu dudana, fíjate, sistematik kanpoko kontu horrekin, hortik sentitzearena, ni Nafarrokoa naiz, eta zuek entzun da argiago ikusi dut ez, ni asunto guztiontara iritsi naizela solte gelditutako liana batzuei tiraka, ez, eta liana soltea ikustetik pixkanaka horri segika ikusten duzula mataza bat badagola, ez? Eta, akaso, hausuek aipatu duen mataza hori bertsolaritzarena, edo irakurle eskolena, hor badago nukleo horretara iristen zara, ez? Baina jarraitzen dute lianek izaten askotan sistema edo euskal literatura edo euskal kulturarako akzeso printzipala, ez? Baina oso ohikoa, ez dago jarraitzen dugu, nahiz eta asko aldatu diren gauzak, jarraitzen dugu oraindik oso eskalera prekarioekin iristen mugimendu hau denonetara, ez? Ez dakite, orduan, nukleo horri erantzuten dio gure ekintza honek, literatura idazte honek, segurazki ordu oihartzun soziala izatekotan ere, baina oihartzun sozial hori ere, hori ez, azalpeko oihartzun bat da, nahiz eta noski gizarteari ez naiz hasiko onurarik egiten ez diola esaten kontrakoa, ez da gu zenbat eta sanoago, zenbat eta interesgarriago, zenbat eta elikatuago, zenbat eta elikatzaileago, orduan eta hobe ez bakarrik euskal munduarentzat, baizik eta munduarentzat orokorrean, ez dakite hori ezen galdera uste dut, baina hori da nire erantzuna. Ez inoiz gertatu. Nik uste ados nago inoan, erabat esaten dezenarekin, eta zenbat eta hobetu haritugu, orduan eta oi hartzuna, nolabait, baldin bada. Baina nik uste batzutan ere gertatzen zaigula, ahaztu egiten zaigula gure neurria zein da. Esan ere, irakurketaz ari gerala, zenbat irakurle euskaldun da. Zenbat, milioi hori da? Ez dut esaten butal bat esateagatik, esan nahi dut, zenbat horietan mugitzen baldin baera, eske zen nahi dela. Nik, adibidez, Asier Etxeberriak ezun diretarian liburua bost idazlerekin berbetan, edo jartan, ez da. Eta hor ere, gai aurrera ateratzen zen, idazleen artean, Ziran Saizar Vitoria, Izagirre, Lertxundi, Atxaga, eta Sairren Eindia. Asierrekin izketan. Eta, liburuen salmenta kontua, irakurketa kontua, eta barri, eraginari begira. Eta Saizar Vitoriak esaten zuen momentu batean, hemen 5.000 baldin bagera irakurtzen dugunak, eta esaten zuen berak, eta ez gera, euskeraz irakurtzen dugun. Euskerazko liburu bat, adibidez, 5.000 ale saltzea, eta esaten zuen berak, eta nik saltzen dut hori, da, Espainian, espainolez, 300.000 ale saltzearen barekoa. Saizar Vitoriak estadistika zerbait jadingo du, noski, soziologa da, eta nik xilisten diot hori esaten duen. Eta berak esaten zuen. Beraz, eta Espainian 5.000 ale saltzea liburu batetik, ez da salmenta txarra. Eta hori da, gure artean, 100 ale saltzea liburu batetik. Esan dut, hau ere hartu beharko genduke kontuan, ez? Batzutan, nik uste, egia da, euskal literatura eta euskal gintza oroar azkenengo urtetan profesionalizatzera hori, eta normala da, eta oso hori da, no? Baina bat dut uste gure neurria ere aztu egiten zaigu. Eske oso gutxi gea. Eta itzulpenetako zenbakiekin, itzulitako liburuen salmentak dira oraindik euskara sortzen direnak, baina dezente txikiago. Orduan, hori da daukagun errealitatea, eta horiek dira ditugun zenbakia. Txairo Larrak askotan esaten du. Argitaletxe txiki baten lana, erdi errentagarri izateko. Alegia, denbora guztian patrigatik edo bankotik diruan hartzen dirubidearrez izateko, saldu beharko genduke gaur egun saltzen dena alako 2 edo 3.
hori pentsa zer da. Eta ala ere jarraitu egiten dute. Esan nahi dut, gure numeroak direnak. Ezin dugu pentsatu ez da ere dena banikan irakurriak nahi ez duelako, edo zegin, oso gutxi gera euskeraz irakurtzen duguna. Orduan hori ere ezin dugu aztu. Eta beraz horren eragina ere iristen da lekura. Nik gehiago esaten dut, hezkuntza programak eta pixka eta estrukturalki, baita ere, suposatzen da, euskararen inguruan eraikitako gauza hauek guztiak, ez direla bereziki ongi funtzionatzen ari trasbase horretan hori izan egin batez ere. Hori jarraitzen dula, lianen logikan jarraitzen dugula iristen irakurren gana, edo militantziaren logikan, edo eta hortik iturriko ura ireki eta ez dela euskal literatura ateratzen, ez? Bestelako literatura guztiak ateratzen dira eta kaso etxeko eskina eskutu bateko iturri txiki batetik hortik eta hori topatu egin behar dena hori izan. Baina horrek ez du esan nahi, ezer egin beharreztanik hori neurri batean aldatzeko, edo aldatzeko, horretan saiatzeko. Nik graz egiten dut batzutan esaten dunean, ez? Guraso bezala esaten diozunean numeari, irakurri behar da, irakurri behar da irakurtza oso gana. Unorrek zenbat aldiz ikusten ditu gurasoak irakurtzen. Edo zenbat aldiz ikusten du irakasle bat testu liburua ez dan liburu batek. Horrela ikasten du liburu batek. Ez du ikasten amak esaten dut nago, irakurri. Hori da, batzutan kontrako dugu. Esan dut horretan asko daukagu hobetzeko, eta seguruna hezkuntzak horrekin zerikusi handia du, baina hori ja beste kontu bada, beste gai badak oso zabala. Baina nik uste gure neurri azketuko dazku behar. Eta gero, aipatu dituzuez, numeroak, zenbat biztanle geran da zenbat irakurre posible potentzial leudeken, baina ez dugu aipatu hizkuntza. Eta gaur, kontua da, 500.000 euskeraz eta 500.000 espainolez ez dela inundik inora gauza bera, eta gaude hizkuntz gaitasuna, oroa, eta gaitasun literarioa gure hizkuntzan, dala dana eta literaturarekin disfrutatzeko gibarrezula gerri malgua eta gozamen hori ez da etena izan behar, eta gero gure hizkuntzaren egoeragatik zenbait gauza asko zailagoak direla egiten. Nik aste honetan irakurri dut, ezakit irakurri zuen Panza del Burro, Andrea Abreurena, oso novela ona iruditzen zait, novela bat, Kanarietan gertatzen dena, herrixka oso pobre batean, eta narrantzaileak hitz egiten du gaizki. Eta berak idazten du hitz egiten den bezala ahozko horretatik, baina akatzez beteta, estregarse el Pepe contra el sofá. Eta etengabe gabe liburu irakurtzen ari nintzala, etengabe galetzen ere buruari nola itzuliko nuke hau. Nola, euskalki batera, badaukagu aski gihar gure hizkuntza normalizatuan hausteko horrela. Hizkuntza zikintzeko, hizkuntza hausteko lehenengo gorputz bat behar du. Eta gure arena oso hau da. Orduan, hartu ditzakegun libertadeak eta egin ditzakegun jolasak mugatuta ere badaude. Badago, alorretik, diona, egita garbi ez zenbat garen eta hizkuntzaren egoerak berak nola baldintzatzen duen, baina hizkuntzarekin batera kulturak beraren egoera, nola irakasten den, euskaldun diren horien artean zenbat dira irakurle, nola ikasten dute gure seme-alabek adibidez, nik ikusten dut nola ikasten dute literatura, nola ikasten dute maitatzen edo gozamen hori lortzen dute, nola egin dute gainera gaur egun hainbeste aukera ezberdin dituztenean, edozein eskaintza dutenean irakurketa alde batera usteko. Hori batetik. Eta, nik uste dut hor hezkuntzan sekulako lana egin behar dela, bat gure hiztunei edo euskal hiztunei begira. Baita ere nik esango nuke egin ez dakit nola, baina gure herrian euskal hiztunak ez direnak edo ez direnei nola egin erakusteko edo zerbait galtzen ari direla.
zerbait baliotsua galtzen ari dela. Ez dela zuen gauzatxoak, ez dela zuen euskaldunen gauzatxoak, baizik eta kontatzen ari dena hor, edo gertatzen ari dena hor, garrantzitsua dela. Nola egin hori erakargarri egiteko nolabait baita ere, euskal hiztuna ez dena, edo badena pixkat, edo azten ari dena, nola erakarri hortik ere, gainera, baldintzatuta gaude guztiz, nik uste dut, konturatu gabe, esaten duzuna ez, important zerbaitek garrantzia hartzen du, bat batean, komunikabide espainol batek, edo, komunikabide baina erraldun batek hartzen duenean. Orduan importantea da, ez? Eta orduan, bat batean, zure auzokideek, ezagutzen ezaituzten auzokideek, ez dakitenek idazle zarenik, naiz eta zure alboan bizi izan 15 urtetan, bat batean ez dut idazlea zara. Abertu zarelako Espainiako komunikabide batean. Hori ere, nik uste dut ere, horri ere begiratu behar. Zerrelako tanetza izue inoz gertatu, segur baientz. Hay que escribir para niños. Sí, bai. Orduan, askotan percepzioa da euskal literatura momentzan, erraldunen artean, eta euskaldunen artean ere askotan, ez dakit esotean percepzio hori, hau da, euskal literatura oso momentzako, baina, ja, irakurtzea heltzen da neurrian. Eta badago beste bertzio bat ere dana, teleheria, pero no sé euskera. Si ya tengo traducidos, ez da entzundita dagoenik ere, interesa da, zer ez. Segurazki, aipatu duzun funtzioaren kontuarekin lotuta dago, ez? Ze funtzio dugu euskal literaturak, eta segurazki, sozialki aitortzen zaien funtzioa da euskara irakastea, ez? Naiz eta gonden, ez dakit, bota lau hamarkada, bost hamarkada borrokan euskarazko literatura da, ez? Esaldi nahiko logikoa dirudiena, baina borroka esparru bat dena, ez? Behin eta berriz gaude, kasilla horretan erortzen eta borrokan, eta noski balio dula euskara ikasteko, baina, ez dakit, txampuaren prospektoak ere bai, eta gaztelera ez dago, ez? Ez dakit, esan nahi dut, gure berezitasun hori oraindik borrokatzeko gune bada, eta aipatu horregatik, ez? Segurazki euskaraz, ni nire herrian, erandio ez da bereziki euskalduna, eta denek uste dute euskara irakaslea naizera, euskaraz txukurantza hitz egiten dudalako, eta ez dakite periodiko batean idazten dudala, eta obviamente ez dakite periodiko hori zein den, hori ez, eta bestetik dago, aipatu duzuna, ez, nola transmititu irakurlezaletasuna, irakasleek irakurtzen ez badute, nola transmititu euskaraz ez dakitenei, euskaraz zerbait galtzen dutela, baldin eta Araba, Gipuzkoa eta Bizkaiko kulturerakunde importanteenetan euskara eskatzen zaion exigentzia modura harreran lanean ari den pertsona bati, emateko audiogida pertsona etortzen den erabiltzaileari, eta aldiz zuzendari direnei ez da exigitzen ez da edukatuki ere aipatzen, akaso, euskaraz ikasi nahi balute, hainbat laguntza daudela, hau da, ikusten dugu Euskal Herriko kultur erakunde importanteenetako ordezkariak ez dutela beharrik sentitzen, eta ez dire interpelatuta sentitzen, euskaraz jakitea importantea dela pentsatzeko. Eta aldiz gaude eskatzen ze bat, ze bi, ez dakit zer, langile xumeenei, eta piramidearen azpiko gunei. Ez hor problema batzuk baditugu oso identifikagarriak direnak, oso eskandalosoki nabarmenak direnak, eta ez ditugu ez diegu erantzutenak, ez dugu giharrik, edo ez dakit ez dugu asmatu mai bainean jartzen, edo galtzen ari gara berdizait, edo zin hipotesitan egin beharreko zerbait da. Aipatu nahi nuen funtzio sozialari lotu, eta irutzen zai batzutan ahaztu egiten zaigula irakurketaren funtzio soziala baita, ez? Ekainetik ona liburu dendan ari naiz lanean, eta niretzat deskubrimendu bat izan da, ze guztez badakigu zer saltzen den, eta zerrez, baina bertan egotea esperientzia bat izaten ari da. Eta alde batetik, konturatzen zara, helduek, gurasoek, aitonamunek, nahi dute euren seinalabek euskaraz irakur dezaten, euskara ikas dezaten, edo batetik,
Harritu egiten dira esaten diezunean 5 urteko ume batentzat jo eramatzazu hau oso idazle ona da. Badirudi umeentzat berdin duela. Letrak baldin bauzka eta liburu forma, ja literatura da eta listo. Bestetik adibidez hartzen zara, zure herriko liburu zainek ez dutela sekula irakurri Laura Mintegi, Arkaitzkano, ez dakitela nortzuk diren. Orduan, zer, bitartekari hori esatzen, benetan izan daitezke liburutegi batetako arduraduna eta ez ezagutu zer egiten den zu euskalduna izan eta ez ezagutu euskal kultura ezertarako ere eta hortze zubi egiten den. Eta gero, nik uste hor, aurren kasuan 8-9 urtetan, sozializazioa bete-betean sartzen denean, beraientzat literaturak izugarrizko funtzio soziala dauka. Orduan, ordura arte gutxo gara bera irakurriko dute, irakurtzen baldin badute, gurasoek irakurri dietena, irakurtzen baldin badiete, etxean dagoena, baina momentu bat iristen da irakurri nahi dutena besteek irakurtzen dutena. Eta orduan sartzen dira bildumak, eta sartzen dira izen identifikagarri hori daukaten pertsonaia horren, 1, 2, 3, 4, 5 bilduma horiek, eta ni bitzat guraso bezala askotan borroka bat erratzen izaten. Berak hori irakurri nahi du eta erabat ulertzen dut. Ze berak irakurri nahi du, bere lagunak irakurri du bigarrena, baniaren 3. hasiko naiz, eta batzutan ahaztu egiten zaigu, eta horregatik lehen bertso eskolena, literatura ere gertatu egiten da. Irakurtzen dugu guk, baina gero gertakari bat ere bada eta deno ematen dugu plazerra irakurri dugun hori konpartitzeak eta irakurketa dela kausa beste batzuekin loturak egiteak eta aurrek 8-9 urte inguru horretan egin nahi dute. Urkullu ematen. Ekintza sozial bat ere bada. Sozializatzeko modu bat ere. Bai, orduan ez dakit hor nola egin dezakegun, aprobetxatuz batetik, gurasoen eta aitona monen borondate ona, umeen behar izan soziala eta literaturtasuna eta literatura irizpide literario horiek gurutzatuz konbo bat egin daitekeen, ala ez? Zer paliatzen dugu. Bilduma batzuk, zukaitatzen izan bilduma horietako batzuk, euskaraz badaude, ez dakit gero euskaraz irakurtzen dituzten ume beti edo... Bai, eta gero nahi batzutan zalantza daukat, hor, kate horretan jarraitzen den literatur zaletasunarekin edo eteten den. Eta... Ja, benetan literatur zaletasunak pizteko egokiak diren edo... Edo den irakurtzen ari da, eta ondo dago irakurtzen ari delako, eta listo, eta gero ja ez denean literatura baizi beste gauza batzuk hartzen dutenean asko zer indarra handiagoa sozializatzeko eta 11 gauza dauzkatenean eskura eta ordenagailuak eta mobilak eta tartean daudenean hor ja beste gauza bat da, ez baina. Ez dakit, hor haur eta gazte haur txikientzako mundu bat dela, gero hor 8-9 urtetan beste mundu bat, 16 urte arte beste bat, eta gero horra hasten dela 4. bat. Eta bide horretan, arreta jarri beharko genuela zer gertatzen den identifikatzeko, eta batutako bitartekari horiek denak, ez? Guk, ez dakit, dendako esperientzia izan da, zuk gomendatzen hasten baldin bazara, eta bikoiztu egin dira euskarazko literaturaren salmentak. Oso denbora gutxian, ez? Hortarako, hain ez liburuen da txiki batez, hizketan, bakoitzak egiten du alduena, dagoen lekutik, berak daukan irakur gaitasun eta hizkuntza gaitasuna eta baina benetan leku horietan entusiasmo pixka bat jartzen bada, ezagutza pixka bat eta hori ezin da, liburutegiko arduradunak literatur zalea izan behar du, euskal literaturaren zalea izan behar du. Bestela? Hor badago gainera din partez, ez badago zulo bat, mabi, amairu, amalo, hor askotan ez ezagutzeagatik edo utzune bat galego bezala, ez? Edo jende asko esaten ditu, nik eman nioke edo gazteek eskuratuko luke, baina ez dakit euskera zer eskuratu, igual komunikazio aldetik ere, ez? Alako bat, baina badago eta oso erabaki da. Gero horrek ematen dizulako pausoa, ematen dizulako aukera, zubia, gero euskal irakurle izateko, ez? Eta hor badago nik uste dut asko erdenara, gaztelerara salto egiten duten momentu bat, ez? 11, 12, ordura arte, baina
hortik aurrera, askotan gaztelerara salto egiten dela. Horretaz zeritzegin nahi nuen, gai asko badituko dira kanpoan, baina kritika zeritzegin nahi nuen. Ez beti salatu edo lastimatzatuko izan da kritika falta euskal literaturan. Ez dagoela kritika estabilizatu bat, eta hori kanona definitzeko ez dagoela elementu argirik, zuen ustez nola behin izan zuen Ibarzaurduak establismen bat aipatu zuen, euskal literaturan, hori kanona definitzen zuena, eta establismen hori kokatu zuen Zarautz, Andoain, Donostia, Trianguloan, Elkar, Berria, Susa. Nahiko diskutigatik egiten zait, ez dakit establismen bat badagoen, kanona definitzen duena, edo sistema honen martxa definitzen duena, ez dakit egon behar duen, ez dakit zalduak aipatzen duen hori da, nola ikusten duzu zuek? Gai hori. Bi gai hori, ez? Kritikarena, bai. Bueno, bi gai dira, baina, ez unitik ez. Bueno, kritikarena hori askotan aipatzen den kontu gara, ez da? Nik uste, bai, kritika falta dugu kritika, bueno, bihartxu, eta esateko, ez da? Nik uste dagoela kritika bai badago, baina ez da bat ere profesionala. Nik uste kritika baino gehiago daukagu, argitaratzen diren liburuei buruzko informazio modura argitaratzen diren artikuluak. Baina kritikan nik uste dut, kritika literarioa esaten zaion hori, nik uste hortan hankamotz bat dela oso. Nik horrein dela oso denbora gutxi laneko kontu bateatik rekuperatu nuen Ignacio Etxeberria kritikoak, oain dela ja urte desente, uste dut 2004an, El Paiseko Babelia gehigarrian, Atxagaren soinukolearen semearen gaztelaniazko bertsio atera zanean argitaratu zuen kritika demoledorea. Hain demoledorea, ezen gaztelaniaz ere arazoak izan zituen, alegia paisen bertan Etxeberriarekin arazoak izan zituen. Orduko kontu hori gora bera, berriz ere pentsarazi zidan, euskal literatura sistemak aguantatuko luke horrelako zerbait. Alegia, kritikari batek idazle, eta gainera idazle rekonozitu baten lana horrela jikoitzen. Eta uste dut ez ez, egia esan ez. Arrazoiak erroxak dira, oso txikia da herria, oso gutxiera, eta ia denak elkarra zagutzen dugu. Orduan, hor, inguru horretan, benetan jokatzen esatea, hau, nire ustez, desgazpera da, eta esan egingo dut, eta idatziz kasoko dut, eta berdintzait atxaga dagoena izena, horra daukara izena. Zaila da gure artean, baina nik uste pena da. Horrelako zerbait ere beharko genuke, ez dut esaten nahi eta nahi ez. Hori, Etxeberria egin zuenaren pareko zerbait. Baina bai, norbait jikoitu behar ganean, jikoitu. Hala iruditzen bali bazaio kritikariari, noski, argumentatuz, eta ondo argumentatuz. Baina ustez hori beharko genuke, eta horrek mesede egingo liguke denari, euskalgintza esaten zaio sistemari dudari gabe, eta literaturari zer esanik ez. Baina hori ez dugu, eta zaila da, gainera hori kontuan egita betikoa. Gure masa muskularra oso txikia da, eta gainera, hori da, ez behar bakarri gutxi, oso leku txikia bizigera, eta gainera ia denak elkantzen izan dugu. Alde horretatik, baina nire ustez hori handikap da, hori horretan hankamotz hori. Zuen ustez zer gertatzen du orain liburu batek kalitatea, noski kalitatea da nolabait oinarria, gero, kalitate antzekoa duten liburuen artean, zer ematen du balantzalde batera edo bestera, nola doa lakastaren bidea, lakastaren bideari baldin nago euskal literatura. Badago enteren bat, establishment bat, nik uste hor, liburu bati ematen zaion arreta mediatikoak zer esan handia daukala, ez da, aldo horretatik. Baina, nik uste faktore diferenteak ere badaudela, ez da beti bertatzen, ez da, esan nahi bete, bi konsagraturen
adibidea hartzeagatik. Atxaga eta Saizar Bitoriaren lana, inok ez du zalantzan jartzen, kalidade aldetik. Egon daitezke batzuk baietz edo ez esatu dena, baina esan nahi dut nolabait, establishment horretan biak dute paper oso onartu bat. Baina batek establishment horretan duen berustez pisua edo karga mediatikoa eta besteak daukanak ez dut zer guzti. Bakoitzak pentsatuko du kalidade literario aldetik zein dan kalidaderik handiena zein ematen diozun, hori bakoitzak erabakiko du. Baina, esan ere, bi figura oso importante jartzeagatik, uste dut, kontu mediatikoan ez dagoela alderik baten eta beste. Ez dut uste atentzio mediatikoa bakarrik danik importantea, beste faktore batzuk ere badaude. Ez nahiz atrebitzen aldetzera zein nagoen esaitor, badaude gauza batzuk, seguruna batzutan garbi-garbian esaten ez direna, baina hor da biltzanak ez da. Itxaso horretan. Eta sariak, zuek Euskadi sariak jaso duzue, sariak laguntzen du noski... Bai. Liburuari indarra ematen ez da. Nik uste dut sariek egiten dutena gehien bat edo sariek duten balio edo handiena liburu batentzat dela liburuari ematen diola bigarren bizitza bat. Eta hori da zuk gaur egun liburu bat argitaratzen da, nobedadea da, baina hilabete gutxitan uzten dio nobedadea izateari, beste liburu batzu datoz, batean desagertzen da liburu dendetako lehen lerrotik, esango genuke, eta irakurleak batean ez badu ikusten, askotan bilatu behar du benetan interesa badu, ezta. Eta sariak datoz, generalean, liburu argitaratzen denetik, 6 hilabetera, 8 hilabetera, urte betera, eta batean, liburuak berriz hartzen du bizitza, eta gainera sariek eta sari batzuk ematen diote aukera liburuari baita ere, bestela helduko litzatekeen irakurle baten gana heltzeko. Agian, zuk zure irakurle edo liburu batek bere irakurle naturalak izango lituzke edo ditu, eta batean sari batek ematen dio aukera, eskaparate bat, erakuslegio bat, lan hori ezagutzen ez zuen, edo bestela lan hori naiz eta ezagutu eskuratuko ez zuen, edo irakurriko zuen norbaiten gana heltzeko. Beste leku batzuetara edo nolabait lurralde hori pixkat zabaltzeko. Nik uste hori dela sariek ematen dutena edo dakartena. Bai, barkatu, segundu bat. Horretan ere adibidez, den hasiera esanez pixka bat azken zertan aldatu den Euskalduntzan, sistema hasieratik ona, eta nik uste dut sarien kontuan ere nabaritzen da hori. Sarien kontuan eta Euskadi sarien inguruan ere bai, hor egon dira saioak nolabait, eta Euskadi sariekiko nolabaiteko oso jarrera kritikoak, ezta? 2007an, lehendabizikoa hori da, lehendabizikoa aldizkariekin eta Atxagak eta Izagirrek atera zutena gara hartan 1975koa da, lehendabizikoa, esanaz, ez dugu zer jakin nahi. Gero 2007an, ere bai izan zen, 30 idazle baino gehiago sinetutako gura, geroztik egon dira baitere, bakarka saria liburuko egin diotenak, eta orain badirudi hori pixka bat, komatxo artean jartzeko, normalizatu dagoela, ezta? Alegia, onartu dagoela. Baina hortan ere egin da, nik uste dut, profesionalizazio horren bidea, leheno aipatutako. Horretan ere badago, garaiak aldatu dira, eta horrek ere erakusten du zaro, ez? Baina beste lantzuk esaten duzuna bila da, beste bizitza tartetxo bat ematen dira liburuari. Sarien inguruan ere badagoke uste luzea hitzeko. Nik kritikaren ari lotuta, bastante azkar pasa degula, eta niri dut zait, denoi komeni zaigula beti kritika sistema sendoa. Behar dula hori ez dut. Baina baietan aipatizan eta direz badala bertso gintzan falta botatzen duten zerbait. Bestela arriskua egoten da puntuak eta bihurtzeko analisi. Eta eraman puntuak eta beste leku batzuetara edo hori ez, arreta mediatikoa bihurtzea kalitatearen pareko eta iruditzen zait denok behar dugula.
Hala ere iruditzen zait kritikari buruz ere pentsatu egin behar dela. Zer den kritika, zer eskatzen diogun kritikari, eta hartu ditu dain bat apunte dela hilabete bat pasatxo edo, egin genuen Euskal Literaturako emakume feminista batzuen arteko online bilera bat, eta gaietako bat hain zuzen kritika izan zen, eta izenik aipatu gabe, aipatuko ditut, aipatu ziren hainbat ideia kritikaren inguruan, ez? Galdera zen, zer eskatzen diogu kritikari, zer eskatzen diogu kritika feministari. Eta idazle batek zioen, ezin diogu eskatu immunitatea. Kritika behar dugu eta beldurrik gabe kritikatu behar dugu elkar. Beti ere argumentatuz, eta nire ustez jipoia ezin da izan kritika baten giharra. Baina bai, argumentazio zorrotza. Jipoiak ematen duelako aldez aurretiko amorru bat dagoela hor, eta nik uste hori dela arriskutsua, eta iruditzen kritikariak mahai gainean jarri behar dituela bere irizpide literarioak eta adieraziz zertan fijatzen den eta zergatik iruditen zaion zerbaitek huts egiten duen edo funtzionatzen duen, ez? Ezin diogu eskatu kritikari gurekin simpatikoak izatea. Bestalde, kritikari feminista batek, esaten zuen, leporatu izan zaiela kritikari feministei kritika biguna egitea, onbera, minik egiten ez duen, argitaletxei lana debalde egiten diela, leporatu izan zaiela ez dutela benetako kritika egiten, eta galdetzen zuen, baina zer da kritika ona, zer da kritikari ona. Obraren ahuleziak fokupean jartzen dituena, eta berak esaten zuen, nik nahiago dut bestela pentsatu. Niretzat kritika ona da, aztertzen duena obrak bere kontestuan hartzen duen lekua eta bere garaiarekin eta garaiko beste obrekin sortzen duen elkarrizketa. Beste batek aipatzen zuen hori ez, nola familia txikia garen eta horrek beldurra sortzen duen eta kritikari askok gustatzen zaizkien liburuak kritikatzera jotzen dutela bada ezpada. Beste batek garrantzia ematen zion kritika ere kolektibizatzeari. Pixka bat, hausteari bai pipan erretzen duen editorearen irudia, pipan erretzen duen idazlearen irudia eta pipan erretzen duen kritikariaren irudia. Eta hori ere, kritika ere kolektibizatu daitekela nolabait. Eta gero, beste batek aipatzen zuen kritika sekula ere ez dela inozentea. Kritikak, autoritate duen kritikak sortzen duela kanona eta beraz, behar dela kritikaria kritikatuko duen kritikaria ere. Eta orduan horrek eskatzen duela gihar handia eta guk ez daukagun mugimendu eta dialogo. Eta honekin batera aipatuko nuke kultur kazetaritzaren garrantzia. Kritikarenarekin batera. Iruditzen kultur kazetaritzan ere izugarrizko aldea dagoela kazetari batzuetatik beste batzuetara, eta hemen daukagun edo ustez kultur kazetari bikain bat gutxienez ez. Eta iruditzen hori ere oso garrantzitsua dela. Eta sariei lotuta, zabaldu egin nuke pixka bat begira da. Ez bakarrikan esan ez, sariek zer leku edo zeon hartzen daukate, baizik. Galdera ireki eta nola eraikitzen da idaztea. Nola eraikitzen da autoretza, ze mekanismoren bitartez, mekanismo formalak eta informalak. Ze mekanismo dauden martxan obra batzuk beste batzuen gainetik prestigiatzeko, nola funtzionatzen dute, nola eraikitzen da autoritza kolektiboa, nola banatu dezakegu kapital soziala, kapital kulturala, kapital simbolikoa, nola banatu dezakegu boterea modu justu batean eta literatur irizpideak zentroan jarrita, nola definitzen da kalitatea, nork definitzen du kalitatea, hori ere aldatuz doa, baina ez orain, hori aldatuzko da literaturaren historia guztian, eta bete agertuko da beste kritikari bat edo beste mugimendu bat esango duena ez, baina ere ustez, fijatu beharko genuke beste honetan, orain arte ez diogu kasunik egin. Eta gero agertuko da beste bat esango duena bai, baina gehiagia ari zarete horre begiratzen eta azten ari zarete beste gauza hauek, eta irutzek bizitza behar dugula eta mugimendua. No falta bat, bueno, jarretuko horren bitz egiten, baina bukatzeko ordua dugu, pasatu dugu bukatzeko ordua, eta amentsa bukatu dugu, eskerrik asko zuen horretagatik, eta hori